Itxasontziak portuan lotuta eta surflariak olatu handiez gozatzen topatu ditugu Mundakan. 5 eta 6 metro inguru kolatuak espero dira egun hauetan, itxaso zakarra izango dugu ostegunera arte. Eta batzuek kolatuekin disfrutatzen duten bitartean zenbait puntutan euren ondorioa jasaten ari dira. Donostiako paseo berria itxita dago arriskua saihesteko. Udaltzainek bidea itxi egin dute eta ezin da pasa paseo berrira eskotxerik ez pertsonarik. Gaur ia 7 metroko olatua neurtu da Donostiako buian. Jendeak ikuskizuna ez du galdu nahi izan eta batzuek argazkietan jaso dute momentua. Olatuek egun hauetako euriteen arrastoa utzi dute ondarrean. Eta euriaren ondorioak oraindik nabariak dira Elgoibarren. Igandean, goitik behera etorri zen mendizatia garbitzen ari dira ondoren eusteko sistema jartzeko. Horre dago, kendu biharra, goitik enazitza eta horre lan ondisa dago. Beharrezkoa ez bada, Erribarrutik ibiltzea debekatu eta A8 autopista erabiltzea gomendatu du Elgoibarko udalak. Horregatik, batzuek Elgoibar-Eibar tartean ordainsariak endezatela eskatu dute.